Spiffy, Dasha, Ivan, utzi gailuak atzeden hartzen. Atzeden hartu gailuetatik eta elkarrekin jolastu dezagun kanpoan. Aha. Motibatu ditzagun quest joko aktibo batekin. Lagundu nazazue laguna. Zer da hau? Ondo da, saiatu zaitezte. Kendu behar ditugu jantziak, ez du lagundu. Zer da hori? Ikus dezagun, distira egiten duten arrautzak bilatu. Ondo da. Ah, hau joko bat da. Ondo da, bilatu ditzagun. Oh, argiak itzali behar ditugu, arrautzak ilunpean distira egiten dutelako. Begira, dagoeneko ikusten ditut. Bildu ditzagun. Joan gaitezen alde horretara. Batzuk aurkitu ditut kanpindendan. Hau da azkena. Bai. Oh, bai. Erraza izan da. Atea irekita dago. Bai. Uste dut, auto hori jarraitu beharko genukeela. Ondo da, goazen. Zer da hau? Zer da hau? Misteriozko kutxa aurkitu. Zer gertatu da? Urdina aukeratuko dut. Eta nik berdea daukat. Dasha, bilatu dezagun elkarrekin misteriozko kutxa. Ez dago. Ez dago ezer hemen. Dasha polita da, baina ez dugu misteriozko kutsarik hemen. Saiatu dezagun laranja. Ondo da. Oraindik ezer ez. Oh, aurkitu dut. Misteriozko kutxa. Zerbait dago barruan. Oh, beste ohar bat dago. Aurkitu atea. Puxika. Oh, yes! Ondo da, goazen. Non dago atea? Uste dut, ate hau dela. Sartu gaitezen. 3, 2, 1.
non dago Steffi? Kaixo, Oh, kaixo! zure globo berde guztiak lehertu behar dituzu. Ongi dago. Oh, badago berdea. Tira, egin dezagun. Zer da hau? Aurki handi saskibaloi. Goazen. Zer da hau? Uste dut aurrera egin behar dugula. Kontu zibili. Bai, goazen. Prest, zutik, goazen! Mutilak, hemen dira zuen tramankulua. Ez dugu tramankuluekin jolastu nahi gehiago. Bai, zurekin saskibaloian jolastu dezakegu. Mesedez. Noski, jolastu dezakezue. Beti ongi etorriak zarete. Umeak, ez eman denbora gehiegi tramankuluekin. Kanpoan jolas aktibo batean jolastea divertigarriagoa da. Telefono patruila. Zer egin dugu? Telefono gehiegi erabiltzea txarra da zuretzat. Telefono kartzela alda. Zure, telefonoak kartzelara joango dira gaizki erabiltzen badituz. Ez. Bai. Nem eginda. Saiatu dezagun. Gutxi eginda dago. Denbora gehiago behar du egosteko. Kaixo, Dasha, ondo nago. Eskerrik asko. Ai, noski. Polita. Noski. Bai, sukaldatzen ari naiz. Adi, zute alarma. Bai, gaur. Polita da. Steffi, ezin duzu telefonoa erabili sukaldean edo jaten ari zaren bitartean. Ops. Gaizki erabili duzu zure telefonoa, Steffi, beraz kartzelara doa. Eman, zure telefonoa. Ados. Ze dorre ederra. Maizua naiz benetan. Bai, dena ondo dago. Ai, ez nire dorrea. Ops. Alex, ezin duzu telefonoa erabili gidatzen ari zaren bitartean ezeki ezazu. Ados. Gaizki erabili duzu telefonoa, beraz kartzelara doa. Etxeko lanak hain aspergarriak dira. Goza dezagun pixka bat nire telefonoarekin. Egin dezagun dantza bideo eder bat. It's party time. Was the time? It's time to have some fun. Can you feel it? The party's going on. Maria, Your friends were waiting.
zure etxeko lanak amaitu behar dituzu. Gaizki erabili duzu zure telefonoa, beraz kartzelara doa. Ez, nire telefonoa. Bai, kaixo. Bai, Maria. Bi Kinder eta 5 txokolate. Bai, ideia bikaina. Ups. Zer egin duzu? Gelditu. Zure telefonoa kartzelara doa. Eman, ieza dazu. Ai, ez nire telefonoa. Nola biziko naiz nire telefono barik. Zuntzi ditzagun telefono kartzela hauek. Ez du funtzionatzen. Mailu handiago bat behar dugu. Ez kezkatu, zu zaintzen zaitu. Zer, Arau hausleak. Arrapa ditzagun. Gelditu. barkatu ofiziala ez genuke hau egin behar. Barkatu. Ondo da, baina ez jautzi arauak berriro. Ongi da. Kartzelak irekita daude orain. Zuen telefonoak berreskuratu ditzakezue. Bai ez. Mem, egia esan mutilak pentsatzen ari nintzen. Agian eskutaketan txolastera irten beharko genuke. Ideia bikaina. Goazen. Ara. Gogoratu. Telefonoa gehiegi erabiltzeak begiak kaltetu ditzakeela, loari eragin diezaiokeela eta kanpoan jolasten eragotz diezazuketen. Uste dut, azterketa hutz egin dudala. Zer da hau? Nire lana begiratzen ari da oraintze bertan. Zerbait egin behar dut. Egarri naiz, ura behar dut. Ivanek lan bikaina egin zuen. Nire erantzun batzuk zuzendu behar ditut. Mundu osoko ura onena zen, prest nago berriro lanera itzultzeko. Ikaragarria izan zen, beti harrapatu naute. Non arraio daude azterketak? Agian mahaiaren azpian daude. Ai, genei jainkoa, nola itzuliko ditu? Honek funtzionatu beharko luke. Hemen daude. Ez zeuden hemen lehen. Gaixo, Kaixo. Kaixo, irakasle. hemen dituzu zure azterketaren emaitzak. Ostia, Bai, A bat lortu dugu. Bazkaltzeko ordua. Zer dugu bazkaltzeko? Begira, zer dudan zuretzat. Letxuga, porritxe eta ogi kurruzkariak. Ze goxoa, of, porritxe, of. ogi kurruzkariak. Excuse me? No way.
Off! Hamburgesak eta zukuak nahi ditut, baina ez porritxe leun hau. Hau, ez, Janari lasterra ez da aurrentzat. Nola iritzi badaki. Oh, yes. Wow. Oh, yes. Oh no. Nora joan da? No way. Itzuli ikasgelara. Ei itzuli, nirea da. Ez portal pistolak edo dena delakoa nire klasean. Zerbait erakutsi nahi dizut. Etorrik ona. Ez aldaldakizu. Ikastetxean ZZB bat daukagu. Wow. Eta orain grabaketa erakutsiko dizut. Oh no. No way. Maria, nola egin zenuen hori? Iruzurra egitea txarra da. Ez dut berriz egingo. Mesedez barkatu. Ez gehiago magiarik ikastetxean, ados. Ezeri, pentsatzen dut, zer ari da Iban? Oh no. Janari azkarra. Oops. Oh no. Hey. Nork eman dizu patatak jateko baimena? Ez dut ezer jan. Badakit zerbait eskutatzen ari zarela hor. Patatak. Ondo. Eta Maria, ikus dezagun. Aizu, pastela osoa. Gozo-gozoa izango da. Itxaron pixka bat. Oh, yes. Maria, barkatu eragozpenak, baina hau da azken aldia pastela jaten duzula. Ez dut, oraindik jan. Bikain, eman iezaidazu. Etorri, azkar. Aspaldi ez dudala pastela jan. Atzotik. Nola lor dezakegu? Ideia bat daukat. Oh, yes. Beraz, Iban, zer zenuen buruan? Prest nago. Magoa. Ez, zientzietako doktorea naiz. Ez zait aksola, zerbait magikoa behar dut. Ez dut ahal, zientzietako doktorea naiz. Ulertu dut, zientzialaria zarela. Mesedez, nire irakaslearen gandik nire atari pistola eskuratu behar dut. Nire atari pistola. Nire arrebaren atari pistola, mesedez lagundu. Ongi, zerbait daukat zuretzat.
Banaketa egiteko unea. Excellent. Hain azkar, magia benetakoa. Ikus dezagun barruan zer dagoen. Iban, zer da hau? Ikusezina den kapa bat da. Ikusezintasuna duen kapa bat da. Bai, begira, ikusezina naiz. Eman hori. Non zaude? Ikusezina. Non zaude, non zaude. Non dago bera? Ai, hemen ezerita egoteaz nekatu naiz. Lekua aldatu behar du. Askoz hobeto. Askoz hobeto. Non daude nire patatak? Aur hauek. Azkenik, berreskuratu dut, nire altxorra. Hemen zaude, eman hori. Ez behar dut. Ez, behar dut. Las Vegasera bidaiatu nahi dut. Disneylandera joan nahi dut. Ez daude prest, benetan serioak diren gauza horietarako. Azterketak itzultzeko garaia da. Iban, Maria. Emaitzak bihar prest egongo dira. Ados. Agur, gero arte. Uste dut, azterketak suspenditu ditudala. Hemen dituzu azterketaren emaitzak. Bat lortu dut. Bat lortu dut. Oso ondo, Maria. Eta gogoratu, edozein unetan eta edozein lekutan sinetsi zure buruarengan. Aha. Nice. Wow, oso polita da, hau probatu nahi dut. Perfektua. Wow. Bizar krema. Iban, zer gertatzen da hemen? Zer egiten ari zara? Taps. Iban, haurrek ezin dute erabili garbitu eskuak eta pentsatu zure txokabidea. Ados. Etorri nirekin. Azkar, azkar, 5 minutuko geldialdia. Eseri eta pentsatu zer egin duzun. 5 minutuko geldialdia. Denbora amaitu da. Orain libre zara, agian zerbait esan nahi didazu. Barkatu egin dudanagatik, ez da berriro gertatuko. Ondo da, seme ikasi duzula ikusten du. Goazen. Wow, benetako auto batekin jolastu nahi dut. Oh, yes. Huh? Hey.
Zer egiten duzu hemen, Steffi? Hemen gidatzen ari naiz. Ez, ezin duzu benetako auto batekin jolastu 5 minutuko geldialdia. Oh, yes. 5 minutuko geldialdia. Denbora amaitu da, orain libre zara. Ez naiteke benetako auto batekin jolastu, baina gidatu nahi dut. Ideia bat dut, etorri nirekin. Steffi, oraindik ezin duzu benetako autoa gidatu, baina honekin jolastu dezakezu. Wow, eskerrik asko aita. Ez horregatik. Goazen ibiltzera. Hori da nire alaba. Oh, yes. Ixo. Wow. Yay. Nice job. Wow, aitarekin bezain indartsua izan nahi dut. Ur atsedenaldia. Aha. Oso astuna da. Ei, Iban, zer egiten duzu hemen? Zurekin bezain indartsua izan nahi dut, aita. Oh, ez, pisu hauek ez dira horrentza. Oh, nola izan naiteke indartsua orduan. Ideia. Begira, hau daukat zuretzat, goazen. Wow, oso polita, mutilona. Excellent. Fantastic. Lan bikaina, Iban oso ondo ari zara. Gustatzen zaizu hemen ariketa fisikoa egitea. Bai, gustatzen zait hemen, eskerrik asko, aita. Yes. Oh, yes. Hau probatu nahi dut. Ai, ai. Oops. Mara. Mara, zer ari zara egiten? Zure makillajearekin jolasten ari naiz. Ez, ezin duzu benetako makillajearekin jolastu. Baina, Amona, Garbitu dezagun zure aurpegia. Ongi. Eta orain, atsedenaldia. ongi da, Amona. Oh, yes. Barkatu, Amona, zure makillajearekin jolastu nahi nuen. Ideia. Oh, yeah, okay.
Ara. Aurren makillaje maila. Biba. Makillaje jostailuak. Makillaje jostailu gehiago.